bueno, estitxo ere esate izagirre, laurogeita hemeretzikoa, ez dakit, fetxa esan behar deno. Ez. Ez, mila batzeren da laurogeita hemeretzikoa. Eskualdeko jokalaria, usurrien jaioa, no, ila bizi osoa zubitan bizitakoa. Bueno, bizi naiz. Vale. Vale. Nola ikusten duzu emakumeen kirola? Bai, a ber, nik ikustet, bai, hartu lehen darra azkenen urtetan, gure arloa meintzat, eskualotian bai ikustea kondizioaletatik da, profesionalidade puntu hortatik aldaketak ondiala eta aurrerapenak ondiala. Baina nikan batez de kondizioaletik, ze egunerokotasun egite duna nahiko antzeko ala esango nuke. Kondizioaletik, bai viajetako kondizioak, bai ekonomikoa da, bai, bizikalitatea ez, baina, bueno, eguneroko gure rutinako kondizio horiek irutzea esiko urrutia dela nikan gizonezkoen konparauta ez. Eta beste kirolatzukin konparauta ere bai. Zanet, azkenean kirolatzukin dara handiak, emakumien kasun igual saskiola da futbola, diola esateatik. Eta eskola da bendikan pixkat indarra hartzeko, baina, bueno, hola isi. Eta zer uste ez izan dela ekarri duna gorakada hori ez? Azkeneko, ez dakitzen duzu pixkat profesionalagoak zetela, edo ze uste ez izan dela hori ekarri duna? Hombre, pentsatet, bueno, azkenean jokalariak itzak bere klubian iteun lana, kolektibok ire, bueno, asoziazioa tolare badao, gehiago alkoholitzak egin, ikusteet, gukalko genuen gehiago borrokau, bere garaian borrokauko zuen, asunteko betzeko, gure ite aldeuna. Eta, bueno, egia sare sozialetan dolare bai, eta telebistan, da pixkanaka igual gehiago ikustaraztu, o bisibilizazio gehiago matzaio. Bando eixo, bendikan ikusteet, batez egizonen parian jartzeko bendikan bide luzia dola. Eta zu ez eskualoian hasi zinenetik, arazorik eduki duzu, ez dakit, emakume izatatik ez dakit, irainen bat, Ez, nire kasunez. A ber, komentaion bat igual haitu izan duet karrera guztin zehar, baino, hola, zehazkin nahi, ez dut eukin ingo konfliktoi dola batzen izan. Vale. Denboraldia hasi berri ez baina pixkat eskubaloian zentrata. Denboraldia hasi berri ez ze helburu dituzue denboraldi ontarako? Bueno, hiru kompetizio azkau jokun, esango dugu liga, bueno, ligan barrun regularra eta playoffak, gero, Copa de la Reina, eta aurten nahi Europako txapelketa, hombre, aloa da, hirurak irabaztia, bueno, hiru laurak irabaztia, ja, izango zen, ikeragarria, baina, bueno, bintzat titulun bat, etxea ondo zen. Hoxe, azken bi urte hautan hemen Malagan honetikan hortxe ibili gaban ez dugu ez lortu ofiziala. Orduan oitako, Europako txapelketa, bueno, bat izateatik, oitako bat lortza du, baina, guztua da, bat gano baino balin baina, baina, no, luzia da, así que, a ver, Vale. Duela gutxi berritu zenun, Malagarekin, ez? Zengo nuke. bai. E, Luzerako, oza, etorkizuneko proiektu bat bezala ikusten duzu Malagan gelditzea eta Malagako taldearekin jolastea. Hau da, ez da nahi arte berritu zen utzi, azki baina. A ber, firmatu nituen aurtengo urteako abeste bat, bi urte. Mhm. Ja lau urte ingo ditut hemen, orduan. Egia, lehenengo bi urte izan zela pixka, eta, bueno, egokitu azkenean bizteko beste leku bat, asko diferentia, ekipo berria, netzago pertsonalki salto handia izan zen, bi urte pixka adaptatzen, agusta, asko ikasten, jendeakin, da oso ondo. Eta beste bi urte, beste papel batetik, ez dakit ja, ez desango betetana paper hartetela, azkenean kluba ezautzezu, funtzionamen ezautzezu, da, orduan, bi urteotan, ikusiko, eta ber, zemuz, ikusteten hori indikan gehiago gatela hemen aportatzia, o da ikusteten aldaketan bat berdetela ez dakit. Hori ikusiko, eta bueno, printzipioz bi urte hemen, así que hemen zentratu da, a ver. Erreminia sentitzen duzu. Tope. Aldetenetan area juten naiz, da beti motxekatzen zei. Bueno, juten naizen guztietan, izten ongi etorri ja, beti beso zabalik arte iterri oso, así que oso guztau. Esanet, ez, Malagan zaude beste bi urte firmatu duzu, baina, oza, imaginatzen duzu berriro Euskal Herrian jolastea, ez dakit, bera-beran egon zinan jolasten, eta imaginatzen duzu buelta hori jolastera,
Ba, ikusiko, igual, bai, ez dakit, eske ez dut esaten zaiet, eske nahi dut pentsatu dut, ziren ez da espekulatzen gotak, baina zentratu da bere ikusiko, a ber, bueno, ez da eskartatzen zait. Eta adibidez, kanpora juntea jolastera, Euskal Herritik kanpo juntzera, orain Espainiatik kanpo jutera ikusten duzu zure buruan. Printzipioz, osea, ja gana, a ber, ez da jaten jatzar nahi zen, baino, ja ikuste aurrerak aurrera gani joala, nik uste ja esan ezun, ja ez dela mago pausoi, osea, ez dut inongo momentuan sentitu bierra hainbesteko salto emateko da, ez dakit, hola, osea, pixkanak ani joa da, guztan, no? Ez dut berez ez dut eskartatzen, ez dakizu ze etorriko zaizun, baina printzipioz ez da nire burundun idea bat. Vale. Pixket, lehen urtera begira, eta zure arlo pertsonalean, egon zinen nominatua urteko defentsora honenen titulura, Bai, Estela Rojariarekin batera, biak usurbildarrak. bai, bai. Zer sentitzen da olako nominazioa jasotzen denean? A ber, jode, ba, ez dakit. Eskertzea, nola jendeak, ez dakit ikusten lan, hori ez gana azkenean defentsan postua, igual gutxi ikustea beste postu batzukin konparotan, ni defenditu bakarrik egiten. Eta batzan igual ez da, ez zaien beste garrantzi ematen, ba, ez dakit, gola sartzea, edo, bueno, atake askoz garrantzi ematen orokorrian. Eta jo, azkenean hori rekonozimentu ematean, ez da gero nintzen batean, no, no. Osea, jo, horri guztia zuri zen hainbeste jokalaren artean, ba, jo, ilusio egite izu ez. Eta, bueno, hortxe, ondo, ikusta. Esan daiteke, aurtengo helburu pertsonaletako bat izan daiteke laurire bai. Bueno, a ver, osea, hola pentsa dut igual, bai, pero nik azkenean galeten ondo egiten, eta nik galeten ondo nahi dut partiduro eta entrenaro, eta bai, etortza da, ba, ongi etorri izan, ba. Bai. Vale. Oraina pixkat generazio berri begireta. Ze esango zenioke eskubaloian hasi berri den neska txik gazte bati? Uf, ba, desde disfrutatzeko, importantena, ez dakit, asko matola eskualoiak eta ikasketa guztien atzeko, aukerak aprobetxatzeko, ez dakit, eske nik momentu asko bitura ez, gora berekin dala, orduan baixe, aukera guztik onartzeko, momentu bilat aukera bako dela, baina, baixe, batez ere importantia disfrutatzea, eta denetik ikastia, ez dakit, eske zaiz. Vale.